Bizkaiko metalgintzako delegatuek manifestazioa burutu dute gaur Bilbon metaleko sektoreko negoziazio kolektiboaren defentsan. Iñaki Alkorta labeko kideak adierazi duenez, Espainiako estatuak ezarritako lan erreformak zuzenean eragingo dio Bizkaiko 60.000 langileri metaleko sektorean. Konbenio honen defentsa egin behar dugula eta 60.000 personari ezin diegula utzi estatuaren erreforma aplikatzen patronalak horrela erabakitzen duelako unilateralki. Gogoratu uztailaren 7an bertan behera geratu zirela lan hitzarmen ugari eta FEBEN Bizkaiko metalgintzako patronalak abenduaren 31 arte luzatu zuela lehendik metalgintzan indarrean zegoen akordioa, baina datorren urtean bertan behera geratuko dela. Mahai negoziatzailetik FEBEN altxatu zen uztailaren 7an, faz bat bidali ziguten beretzat mahai negoziatzailea apurtutzat ematen dutela reformaren eraginez ez daukolako zentzurik Bizkaiko hitzarmenak, eta behin baino gehiagotan etorri gara FEBEN aurrera esatera indarrean dagoela, indarrean jarraituko dela. Alkortak gehitu duenez, metaleko langileen afera ezin da soilik epaile baten eskuetan utzi, eta horregaitik gainontzeko sindikatuei dei egin die metalean ere lan hitzarmenen alde egin dezaten. Eta ez ustea enpresetan egin aldenarekin bakarrik. Importantea da enpresetan hitzarmenak egotea, importantea da ere enpresetatik hitzarmen provinziala babestea, eta importantea da ere hitzarmen provinziala bera enzi ere mantentzea.